Euena da, ordu bat erdiak bueltan, eta kitxo aldizkarixak Eibar eta Oñati arteko bidia egin dau. 25 urte dira rebistia sortu zala eta isa beste horren beste Eibartik Oñatira etortzen dala, gertu inprimategira. Elena, Edurne edo Anan eskuetatik pasauko da lehengo, FTP-tik etara, ploterra bota eta makinetara. Zortzireun eta 69. alia da esku artean dakaguna. 25 urte eta gero, astekarixa da eta kitxo, baina hilian behin kaleratzen hasi zan. 1988ko abenduan kaleratu zeban Eibarko Euskara Zerbitzu sortu berrixak 0 alia. Kioskuetan banatzen zan, eta holan egingo zan hurrengo 3 urtietan be. Aurora Baskaran, 1987 urtiaz geroztik zan alkate, eta inguruko herrixetan eitzen zan moduan, Euskara Batzordia indartzeko unia gauzala pentsau zan Eibarren be. Bai. Bueno, da gainera zegoen momentu zan, ezta? Euskeria, en fin, lortu inbiazala eta aurrera eroan biazala. Da, claro, eske kalian ez egoan euskeria, isa. Etxietan bai, porque etxian beti ingenduan. Ezta, baina kalian ez egoan bapea euskerarik, ni 87an llegau nintzen alkateziara. Da, bueno, osan, komisinua, euskarazkoa, beste leku batzuetan, etxen zeuezena, revista bat euskarazetara, jenteari, en fin, euskeria pixkat, en fin, erabeli, ikusi, zeo zebentzat. Da, propuestaren bat zan, da, aurrera urte, propuestia aurrera urte. Komisinoko arduradun Fernando Munioz guren izendatu zeben. Arrasate inguruan, herri aldizkari bat sortzeko asmoa sekela entzun, eta Eibarren be, olako zeozer egin beharra zeuala argi zekan Fernandok. Eta Fernandok zeozer argi zekanian, bazekixan bidia zela nein. Momentua ikusitxa eta horretarako laguntasuna eta fitxajiak biharko zitsuela, gogoratzen dabe Pili Ibarguren, Fernandon Andriak eta Ainitze Alabiak. Sartzen zena zerbait buruan, eta hor sartu zitzaion aldizkaria atera behar zuela aurrera, orduan sartzen zitzaion zerbait buruan, berdin zitzaion. Zurekin, zure laguntzarekin, hauena soan malaz, baina nik aterako dut. Bai. Orduan nik uste dut pixkat kontestua ere hasiera eta pixkat berak bazeukala proiektu hori aspalditik buruan euskalgintzan hasi zenetik, pixkat arlo komunikatiboan hasi zenetik, ja ikusizun, eta gero ja kontestua eman zitzaionean, aukera politikoki edo aukera emazionean santzula, esta es la mía. Esta es la mía, eta gero, hori azkenean fitxajeak egin herrian, baliabideak, taldetxo bat sortu, eta babes horrekin, hasierako bat egitea. Nik uste azkenean sartzen zitzaionean zerbait buruan, eta sartzen zitzaion 3 pertsona horiek lotu behar ditut, beharrezkoak direlako hau aurrera ateratzeko, ikutu behar baldin bada horrena mama ikutuko. Udaletxian sortutako proiektuak 3 hanka nagusi eukiko ditzu. Fernando bera, berakin batera Euskara Komisioan biharrian diharduen Begoña Azpiri eta Begoña Bilbatua. Oier Araolazak kazetaritzako lehengo praktikak egingo ditzu eta kitxon. Udaletxera joan eta goguan daka orduko lehengo lantaldia. Baitxa, urte batzuk geruago sortuko dan alkarteko lehengoa be. Hasieraz, gogoratzen ditut bi argazki moduko. Batetik akordatzen ez, zegoela, udaleko Euskara Zerbitzuak ateratzen zuen eta kitxo izeneko aldizkari gura, berri paper gura, eta Oier Narbaiza eta biokazetaritza ikasten hasi ginean, pentsatzen genuen, guk ere zerbait praktika batzuk edo zerbait ikasteko modua izan genezakela, eta hola gertu ginen udaletxera Fernandoren gana, eta udaletxeko ganbara hartan Begoña eta Fernando hirukote eraginkor haren bulegoetan planteatu genio Fernando hori zu, guk zerbait egiteko prest gaude eta horrela, Fernando ja sartu gintuan, sortu zanean, pasatu zanean eta kitxo aldizkari formatora lantalde aretan,
Eta bigarren argazkia da, elkartea sortzea erabakitzen denean, kulturalian egindako bilera bat, eta beste personaien ikustu klabeetako bat lehenengo urte horietan ezagutu genuela, Jasone Bilbao eta Jasone bere dinamismo biziarekin, nola Fernando eta bien artean batek jartzen zuen pixkat ideologia esan daiteke eta besteak lana, eguneroko lan hori, nola testigu izateko aukera izan genuen, proiektu benetan eder bat martxan jartzen. Lehenengo lantaldia, kazetaritza munduan hasten dagoazen gaztiak osatuko dabe. Hilero batuko dira udaletxian. Ondiok be, ideia asko barik, gertu inprimategisaren laguntzarekin 3 urte emongo ditxue. Lehenengo 4 horri publikatzen, 8 gero. Ana Izpurua kazetaritza ikasten zeuan, Jose Luis Gorostegi udaletxian Biarrian. Berehala sartu zituen proiektu barrixan. Zala bat ere kaotikoa, porque claro, hilabetekaria zan, hori hasteko, eta gero formatoa ere, guztiz diferentea zan. A3 bat zan, periodiko formatoa, 4 orrialde txosiran, hasieran, gero uste dut 8 izatera pasatu zala. Orduan horrek ezakan lan handirik, hori betetzea esen zaila. Ilusinua zeuan, Biarrerako gogua, eta gero eta jende gehiago batzen zan proiektuaren bueltan. Lantalde handixa, Markeskoako jauregira egingo da saltua. Izan be, 1982an eratzen da Etakitxo Euskara Elkartia, sortzen dira bertsolaritza, gaztedia edo berbia emon bultzatuko daben lantaldiak. Hilian behin kaleratzen dan Etakitxo 15 bihurtuko da eta guzti aldatuko lan eitzeko modua. Ni bai esango neuke hor jauzi handia izan zala, ze gero hor produktua 15 zanean guk egiten genduan, guk edo momentu hartan lanian zebiltzanak, ez. Ordura arte guk testuak eta neurtuta eta gutxi gora bera biratzen genduan ona, gertura, ekartzen genduan, eta gero hemen maketatzen zaren gutxi gora bera guk agindituari jarraituz, baina gero 15 zanean, guk egiten genduan produktu. Hasi ginen produktua guk kontrolatzen, hasieratik. Orduan ikasi behar izan genduan, maketatzen, hasiera baten Jose Lu, Aitor Gorosabel, Juana Nargoitia, Luis Fernández, ibili ziren kursio bat egiten, maketazio programa bat ikasten, gero martxan jarrian izateko guztia. Karo, informatika bezan gaur eguneko gauza, informatika oin denon eskura dago, ez da, baina lehen ordenadore bat eukitzea esan, ez dakit gauza oso serio bat importantea, ez da. Orduak eta orduak emongo ditxuetanak Markeskuan. Kazetari batek baino gehiagok, unibertsitatera joan Biarrenian be, arratsalde osuak emongo ditxu Markeskuan lehenengo, Armerisa eskolaren lokaletan gero. Baina Fernandok ondiok gehiago nahi zeban. Aurrera egin behar zeben, bai aldizkarixak, bai alkartiak. Beran denpora osua eskaintzen zetzan berak be, egunez zein gabaz. Kontua nik uste dut beretzako proiektu komunikatibo bat baino gehiago zela proiektu personal bat. Eta beretzako zen bere aurra bezala. Berak sortu, ez berak bakarrik, baina bera izan zen sortzaileetako bat, orduan beretzakoa zen proiektu personal bat, orduan esaten zuen, volumena handitzen, motivazioa ere handitzen, eta aldi berean erronka ere handitzen zijoan, eta nik uste dut... Eta gero ez da gehiago, ni Fernandorekin ez duen hori egite. Ezin zan? Ni bestu gehiago nintzen. Goizeko lauetan esnatzen zan, eta errepende okurritzen zitzaion goizeko lauetan. Eta azten zan? Eta, hori igual lauetan. Gero irakustea ematen ziren. Beste zerbait okurritzen zitzaion, argaitzatzen zuen. Gero txeitan berriro pizten zuen. Eta pasatzen zuen gauan erdia, apuntik hartzen. Eta ondo baino hobeto gogoratzen ditzu Etakitxon ibilitzako edozeinek postit horiarek. Eta aldizkarixari buruz berba itxerak orduan, bazegoa zen danon ahotan ideia bi, Eibarko euskeria eta gertutasuna. Aldizkarixa eibartarrengatik gertu zegoen zeo zer izan behar zen. Eibarreraz idatzixa eta horretarako ezinbestekoa arautzia. Serafin Basauri eta Juana Nargoitiak ondo dakixe hori. Ordurako ia martxan zegoen, Etakitxo. Aldizkari bat. Jendeak
mengo euskaran irakurtzeko zera, tresna bat baekan. Eta horren, premio hori zertu zen batez be, hori, anabasa izan ez egin, pixkate ezartzeko. Eta neurri batean ikustu dut lortu zuela. Gaur egunean, ez dut uste aparteko, zerik kritikoak egon badauz, beti egon dira, baina kritiko ez dira, kritiko. Nik hori itxu bat irakurriko, ze hori egon da, ez. Normaltasunez nire ustez irakurtzen da. Eibarrera ondo egin da benak, edadeko jendeak eta batzuk alfabetatu barik dauz. Hori alfabetatu irakurtzen eta zertzen idazten jakinarren, ez da oso itxuta euskaraz irakurtzen zen. Hori oitxura kontua da, klarigia, alatzea. Behin ikusi, eta honek barrexak nirok. Osea, barrexa berria ikusten, pixkat urrundu egiten zaitu baina. Barrexa ikusi ezkero, ja urraratu egiten zara. Eta gero esaldi oso gulziak ez egin, senzilloak ez da dozen nahi harina danik, ez. Gauzak ganoaz esan, baina, baina apalian, baina esan gauzak. Eibarko euskerian aldizkariko zatia undisa idaztiak gertutasuna ekartzen dabela ikusi da. Kritikoak be eukiditzu erabaki horrek. Kazetarixak orduak behar izan ditxue arauak eta barrikasteko, baina merezi izan dau. Kazetaritza itxeko modu argi horrek, Eibarreraz idatzi biharrak, proiektu barrixak sortzera be derrigortu izan gaitxu, bai herrixan, baitxa baiaran be. Baina nik uste arrakasta itzela azkenean ematen dutzuna, eta hori ez, astero, orduak jentiak ikusten da bela, berana. Eta kitxo azkenean nik uste dela Eibartarrena. Eta elkartiak bebai azkenean berdina daka, eta Eibartarrena ze, Eibarren dako ditzen daue biharra. Orduan, gertutasun horrek egisa da, ikasi doula azken aldixan, azkenen gortietan, eta askotan errepikatzen dugu, eta arroero, elkartien eta aldizkarixan arteko hartu emona beti ona izan da, ze azkenean lantaldia bera da, baina aprobetxatzia. Jente batek zenbat ezkartu daben, eta entrevistak eitzeko orduan, eta kalian topauta bebai, eta jentiak esatia, zelan eskertzen zeban, Eibarrera zeo zer idaztia, eta bakoitza bere trukua dakaz, tokau jata komentatzia, nik euskaraz ez dut besterik irakortzen, bakarrik eta kitxo, eta nire buruari altuan irakortzen dotzat, eta entzutzen dutenean nire agotza orduan, ulertzen doze dagoan idatzitza, jente nauziza batez, bez? Kastonak egin ikasteko, niko baratzen dut, ikastaruak eta... Bai. Eta gero ez dakit oin beste herri batzutan zelan egongo dan asuntoa, baina egiza da Eibarren movimiento handizea gondala hor ibili da jente bat aurretikan, Demaseko biharra indabena, Eibarrera dana jasotzen, bai aditzen taulak eta jasotzen da liburuan, eta beste 1000 liburu dauzela kaleratuta, izuzen be, oinarrizko irizpide batzuk ezarri ziren, lantalde bat jarru zeban horretan, eta, gube poliki ikasten jungin. Eta batu gintuen batez be, Eibarra arautzeko, igual, termino oso pomposua da, baina arautzea nik uste dut, holan herri isea edo, jente normalak, hori premia hori sentitzea edo, hori okitzen, nizat oso zera da, leku gutxitan nire ustez hori, Eibarrek badaka hori, beste berezitasun badaka, zema publikazio egin diren zeran inguruan. Da, fiskaten zertzeko. Hori iniziatiba, Eibarko euskeria arautzi garena eta hori izan da gero, badiar dugun da beste herritxetako. Talde hor baiarako aktegi bat egon bezalako egitxeko, Eta nore batien aitzindari izan gara, hori ala, eta nik uste dut ez dala berdin, batzu egiten duen kritikia, ahozko berbetara mugatutako eta hori ez da egia. Eibarko euskeria ez da ahozkerara mugatuta, bere bat gozo-osorik esaten ditugu. Euskeraz, astero errepikatzen detzagu Eibartar daneri, euskaraz informauta egoteko aukeria dakela gure aldizkarixa irakurritxa. Gazte zein nagusi, publizidade bezero, zein irakorle. Daneri erakutsi nahi detzegu, euskaraz biharrian jarduteko aukeria badauala. Hori da gure helburu nagusina.
eta denporiakin lortzen gauzela emoten dau. Publizistak gogotik biharrian jardun behar izan dabe, alkartera dirua ekartziaz gain, euskaraz biharra itxen oitxu ditxue, enpresa handi zein txikixak. Eta publizidadia zelan egin be, erakutsi detze, Ester Otxandianok adibidez. Gure serian, egoten zan, edo, txenatzaile edo tokatzen jakonari, edo zelu edo ana, edo, zegoanarian, sartzia testuak eta, euskeraz, dana ondo ipinita eta hori. Baina tortzen ziren testo gabe. Egia, bai. Orduan sartzia... Hala eta guzti, izango nuke, izan ginala, nik uste dut, lehenengoak egin genduala horko transformazioa, horko publizidadea erdera zetorreena, forrekoa eta hori, da egitea euskeraz, eta Eibarko revista batean jartzea, hori publizitatea, gure izenarekin automobil eskondiaren izenean, eta hori izan dela referente bat beste toki batzun dako esatea izu, behira zer egiten duten hemen Eibarren, ez? Handizekin eta zegoan arazorik handizekin esan edo, enpresak ez Eibarko denda edo komerzio bat, ez? Baina hori, txikisek eta igual egiterakoan zeo zer, edo zein denda edo, eurek zeken beldurrari de, eske nik ez dakit zelan esan edo ez dakit zelan ipin edo zelan nein. Hori bai, baina, orduan zan pizkat euren ideia hartzia guk egitea segun zeintzukin eta egiten genduen iguale modelo batzuk eta gero euri erakustea eta ondo, bai, porque ikusten zenunian hori ja enpresak, Ford, konzesionarioak, ez dakit zer, edo Corte Inglés, porque sartu zan eta garai baten, eta hola, enpresa hundizak eta emoten zeben toke hori. Prestantzia. Lan horrek, emondau fruiturik. Bezeruen artean euskeraz lan eitxiaren alderik positibuenak bizi izan ditxue behin baino gehixautan. 25 urte emonditxu Patxi Lejardi Patxiforrek gurekin biharrian, hasieratik ipinida beurak eta publizidadia. Eta bezeruak, eskertziaz gain, euskera geixa erabiltzera derrigortu ditxue. Eta kitxoren beste helburutako bat, beteta. Eta bebai nahi nuke esatea, zeueri mila esker, ze hasi zinatenian, egiten importantzia daukana, euskeraz idaztea eta egitea, gogoratzen ez gure kliente bat, kriston karta bat bialdu zuten, eta esatez, por favor, mándeme la factura en euskera, eta kito. Aldizkarixa joan da hunditzen, hamarnaka kazetari, argazkilari, diseinatzaile, publizista, danondako eskolia izatia izan da gure zuzendaritza batzordiaren lehentasunetako bat. Iker Aranberri kazetarixak argidaka berak holan bizi izan zebala, eta ez da bakarra. Hori topikua da, baina ala da. Ni hasi nintzen eta kitxon ondiokan kazetaritza titulua esnekanian. Hasi nintzen eta kitxon lanian, ikusi neba nauzala benetan niri gustatzea jatana, honetara dedikatu nahiko nebala profesionalki albazan, eta horretarako titulua behar nebala. Eta kitxon 3 bat urte dono janian, erabaki neban kazetaritza ikastia. Baina niri karreran, Leioan, Euskal Herriko Unibertsitatean, ez erakutsi kazetari izatera, erakutsi emondeste kazetari titulua. Hori da, autoeskolara jotia moduan, eta nik uste autoeskolan oinarri erakustetzuela eta jute zarela karneta lortzeko. Gero zuk benetan ikasten dozuk idatzen, kotxi hartzen, eta zuk praktikatzen. Eta kitxokin berdina, nik uste, eta kitxon pasatako urte guztiek askoz begeixo erakutsi ez dela kazetani moduan edo kazetaritza zer dan, eta zein behar dan kazetaritza on bat eitzeko, gero unibertsitatean erakusten ditzuena baino. Eta gaiza esango txuet, niretako izan zen trampolina nire lan kurrikulerako, bai. Nik hori oso garbi dakat, nik einean eta kitxon nire 3 urte terdi horiek, niretako izan zen trampolina, bai, profesionala bezala, niretako, nik han nahi nintza, esan nahi dute, han hasi nintzen, han hartu neban esperientza asko, azkenian dana ezagutzen dozu, eta dana ikasten dozu, jendiarekin harremanak izaten, bezeroekin harremanak izaten, ikasten gauza pila. Eta lantaldian egondako giruak eukiko zeban zer esana, giro aparta egonda beti, kolaboratzaileak, langileak, kezka hundiko momentuak be bizi izan ditugu,
baina ederto pasau dugula onartu beharra dakagu. Eta kitxon, erdi familizia ginen, jute ginen afaltzera, jute ginen parranda, jute antolatze egin duen kadeneta, zera, errebistak heltzen zian ian alde batetik bestera eramateko, folletuak banatu, eta kitxon danetik anin behar zan. Hori ete da kalera be transmititzen duguna, eta kitxon lan egindaben edonork, eta lan eitzen dugunok badakigu zelako oihartzuna dakan herrixan. Jendiak bere eitzen dabela, gustora irakurtzen dabela, gazte zein nagusi, errepikatuko dugu berriro be. Barixaku ero, fin irakurtzen dago aldizkarisa, Maria Aranok. Ni dana txerre hartu handik dugu eta dana irakurtzen dut. Revista osua, dana, etortxegun segiduen. Eta zain otena, zigur beko aldien ikusiten, ebalazter etorko dieta, timbri. Bajun, portalera, hartu revistia eta irakurtu. Barixakuan bertan. Barixakuan bertan, da gero zapatu neruten du basarrere. Eta esker honeko berbak ditu beti Mariak. Alabia, Ainar Argoitia, kazetari ibili izan gurian. Semia Joseba, partitzen. Familia osuak hartzen dau parte gaur egun be, zuzendaritzan, sagardeguneko antolaketan, bihardan guztietan. Da eskerra zeugoi, hasi zana, da gero handi, juntzan egunkariara. Biarra. Zeugoi esker, eta kitu esker. Zeugoko, antein nortu zegun zan, eta kitu esker, urte pilo bat, iban, egunkarian, da gero berria. Esker honekuak dira gure irakorliak. Eibar Tarraskok gainera beti ezagutu dabe aldizkarisa. 25 urte baino gitxiago dakaz Amaia Rodriguezek, berandako betikua da eta kitxo. Aurretik eukizeban txikitxo, eta kanpoan egon zanean be, erabili izan dau eta kitxo, Eibartik gertuago sentitzeko. Nik uste eta kitxoko 25 urte betetzen ditu eta ni gaztiagoa naiz, eta esango neuke irakurtzen ikasi nebanetik irakurtzen dutela. Ze hori, lehen gu gaztiagoa ginean, umila ginean txikitxo zeuan, eta pentsatzen dut ikastolan eukitzen gendula eta be irakurtzen gendula, esango neuke beti denik irakurtzen dutela. Ni azken aldian pare bat aldiz egon naiz kanpuan, eta bertan Facebookeko horri aldetik batez be, jarraitzu izan dut eta kitxok bere webian dakan aldizkari zataratzen da benian, jarraitzu izan dut, eta azkenean modua da herrizakin gertu hau sentitzeko hastian behin bada. Izan be, internetek aukera berrisak eskaindu detzaz eta kitxori. Gaur egungo Facebook eta Twitterrak berrisak dira. Hasiera baina, etzen hain erreza izan. Nik gogoan dakat, lehenengo urtietan interneteko kontua dela eta ez dela, zelan Alberto Unamunzaga ibilizan gurekin orduan webgune estatikoa ero zana. Kosta bain jakun guri asko interneteko dinamikan ero sartzia. Hor, Iker Aranberri udekatik buelta usanian, orduan proposatu netzan nik Fernandori ia zelan ikuste eban Ikerrek pixu gehiago hartzia interneten aldizkarixan baino. Azteko, adin tartean zerakoan ero gabiz, baina gisa da Ikerrek zekala berez. Zaletasuna handiza eta berak askoz gehiago menperatzen zeban. Zeuan berzio, oinarrizko berzio bat edo astapenetan zeuan berzio bat webguneana, baina nahiko estatikoa zan, ezian edukiak sarri edo maiz eguneratzen, eta orduan asmoa zan, interneta bebai orduan txea zizan pixkate gure bizitzetan geixo sartzen, akoratzen naiz orduan moden bakarra zegoela eta geixo borrokan ibiltze ginala interneten sartzeko. Eta internetan mundu hori sartu zanean eta kitxok bebai, klaru auki zeban, presentzia bai auki behar zebala sarian, eta orduan enkargauz ezten pixkat webgune berri bat emotia, zegoenari pixkat buelta bat emon, eta hortan ibilen itzan denboratxua. Ekin berdina jarraitzu genduan, baina igual ekikin aldak eta nabarmenena ero izan zen, estilografikon bitxartez lortzen dugula eitxia webgune bat askoste dinamikoa ez gentiandako. Gentiandako aldatu zanak eixen bat itxura izan zen. Baina guretzako bai izan zen, ze... Guk edukizak sartzeko orduan eta modu bat lortu genduan azkenian, guretako
erosua edo pentsat erabilgarria dana eta hori sistematizatzeko. Etorkizuna hori izango dela, esaten da bedanak. Horri kopuruak behera egin dau. Twitter eta Facebook gero eta geixo erabiltzen doguz. Egoeria latza da, naiz eta gure indar guztia ipini aurrera itzeko. Baina etorkizunean jarraitzeko eskatzen deskue, ez etxitzeko. 25 urte betetzen dauz eta dagoa situazioakin 30 betetzen ailegatzen gara, ez? Bai, finantziazioa arazo handia dauz, diru laguntza jaitsi dialako eta enkanbio publizitatea ez. Publizitadiari eutxi eitzen dotzau. Eta nik uste hori dela gertutasunan kontua bai. Denda txikisek eta guregan izugarrizko konfiantza dake. Eta instituzioetatik gero eta murrizketa gehiago dauz. Eta egizia da, zaila eitzen diarduala ziurtatzia datorren urtean eta kitxo egongo danik. Hani pentsatzen dut, gainerako edabideek bezala eta kitxo gero eta indarre handizago eukiko dabela interneten, eta orduan pentsatzen dut, eta espero dut, eta kitxok egunean bertan berrizak eta emotia hastian behin izan bidarrian, izatea zer dinamikoa guaz zentzu bat. Nik uste dut oro har komunikabideak oso momentu latzean daudela, eta horrek behartzen ahitu denak pixkat beraien funtzionamendu moduak aldatu eta garai berrietara egokitzen. Esan dugu, Fernando Muñoz Urinek ere hori oso garbi zeukala eta egite zituen lan guztietan beti errepikatzen zuela. Euskaraz egiten ditugunean gauzak aurrea hartu behar diogu gazteleraz egiten dien benetan arrakastatsuak izateko eta hain zuzen horretarako, aurrea hartu ahal izateko. Eta nik uste dut alde horretatik orain eta kitxok izan dezaken erronka handiena horixe dela. Ez bakarrik gertatzen diren eraldaketei nola segi edo eusten asmatu baizik eta berriz ere tokatzen dela aurrea hartzea eta aitzindari izatea aurrera begira biziraupena bermatu izateko. Eta etorkizun hori ailegatzen da bitxartean, zuek segi fin, segi barisakuetan eta kitxo erakurtzen, segi Twitter eta Facebook erabiltzen, segi txikitxo etxeko txikisekin irakurtzen, gida komertziala erabiltzen, eta Maritxuk eitzen daben moduan, segi eta kitxo defenditzen. Bertako delako, euskaldune delako, euskari dekarrelako, herriko gauzak euskeraz. Bertako berbeti eusi delako. Kitxo!